Eta, bueno, ez dakit, hemen zuazi gutxiko behan ekingo duzu, ez dakit, zorrendatxo bat. Bueno, lehenik eta behin, parkatu esan duzu ez dakit zer, egilea, aktorea, ez dakit zer, eta gauza batzu naiz, eta beste gauza batzu naiz, eta naizena da teorizatzaile gauza guetaz eta horrela, baina, gabe oso adituan naizen ez honetan, teorizatzaile behaditu. Baina, ez zait, en fin, alde bat, desenkursa da lehenengo gauza, mendegoteagatik, eta gero beste desenkursa bat edo, hemen kontatuko dudan agur bat erak galdetzen didalako, eta horrela ja, beste gauzak egin ditugu eta horrela, nahiko pertsonalizatuko dudan, beste gauza batzuk egin dira, ez? Egia esan, bueno, ni edo nire inguruan edo mugitu direnek eta horrela, gauza asko dituko, hemen biduan ez zaki. Bueno, listo, egingo dut hemen zerrendatxo bat, eta esan, zuke aipatu duzu bitxikeria bat gertatu zela, aipatu duzu gerra horretik, gerra ondoren, Franco garaian egazterakon zena, eta hori guzti hori oso importantea izan zen, nola baiteko zua hor mantentzeagatik eta horrela, ez? Baina, bueno, inori euskarazko antzerkia arduratuko balitzaio edo horrela, edo norbait prestatuko bazuen egiko bazuen tesis bat, euskara antzerkiari buruz edo esango zuen, 81 edo komiko galegoan desegin zenean eta maskarada hartu zenean, hasi zela el siglo de oro, edo de ero, edo zoro, ez? Hor sortu zelako talde bat, esan zuena, bueno, gu, euskaraz antzerkia egin dugu, eta euskaraz eta bakarrik euskaraz. Manera bilukarra izan da, eta horrela, ez? Eta ez bakarrik hori, bai, klaro, ez dikriseilu eta horrela egiten zuten euskaraz eta horrela, bizik eta, bueno, era profesional edo aliketa profesionalen batean eginda eta leku guztietara joateko asmoarekin eta, bueno, ez dakit, bat, en fin, era profesional batez eta zaindua eta modernoa egiten da aldena, ez? Eta nik uste dut, aurkiston itauntzen zela, antzerkia. Lehenok ikusi ditugu edo bestela ikusen duzuen, diseinuren argazkiak edo zerako gauzak egiten. Bale, txapo, beste gauza bat buruz hitz egiten dira. Bueno, horre 81 bateak eta parkatu berriro, hoizen nire ibilbideari buruz hitz egiten dugulako, maskarada eta arteak. Beste gauza bat zegoen dira, jakina eta horrela. Baina, bueno, zerrenda luze bat, kaleko antzerkiarekin hasi ginen, pantzar gira kale gira, aurra antzerkiarekin, Ibikotzoro eta Zapataria, Danbor magikoarekin igo nintzen lehenengo aldiz eskenatoki batera. Gero, Dario Foren obra bat, Pistolean begizu beltzak, Kastileltzaren karabinak izan zen gauza, nahiko, bueno, denak ziren saltu kualitatiboak, Gaztibetzak karabinak opereta moduko bat, estetika berezi batekin, eta horrela, kutrilloa nahi baduzu, gaur egun txikia zelako eta leku guztietara eramateko modukoa eta horrela, baina bere txikitasunean edo lan txukun, oso txukun. Gaztibetzaren karabinak. Gero, Gernikaren bombaketaren inguruan ibiltzen ziren talde batzuk edo bultzatuta eta horrela, uste dute 50 urte hurrena zen eta horrela, hor eskatu ziguten gauza bat, eta hemen gauza moderno ere bai, berezia da horrela, Gernika 6-30, apur bat Gernikan egin zena eta gero fortoietan eta horrela biltzen zena, hori uste dut, hiruan ez dut. Arrisko aresti hau ere izan zen beste gauza berezi bat, egin nahi genuen aresti buruz, hau da, arestiren lanak erabiliz, arestiren bizitza, ideologia, eta beriburuan zegoen gizartea irudikatu nahi genuen, ez? Hor, ez genuen inolako laguntzarik aurkitu, moskeatu ginen, eta orduan esan genuen, orduan egin genuen montaje oso handi bat, baina zirkuitatzeko posibilitaterik ez eukanez. Eta orduan egin genuen hiruburuetan edo, arrisko
disko aresti hau, oskurrekin batera, gauza ikusgarri bat. Gauza berezi bat ere izan zen kontrabasua, Patri Zuzkirena, ez? Batez ere, obra hori ezaguna da, egin da hizkuntza guztietan, eta arrakastu handiekin. Ikusten dut horra guk asmatu genuela asko puesta eszenarekin, hau da jendeen artean egiten, inolako eszenografiarik gabe, eta horrela, eta euskaraz obra bat, monologo bat, urte eta bost urtetakoa, ez dugu horatzen, 350 emanaldi egin ziren Euskal Herria. En fin, pasaba da. Gero eduki genuen esperientzia bat, sortu genuen ikastaro moduko bat, taller moduko bat, jende gaztea, gazteagoa kontatu ziren eta horrela, eta horrela sortu genuen talde bat, ikastarotxo bat, eta gero egin genuen horrekin aperlarrua, taleko espektakulo bat, aperlarren ingurukoa, talejira bat zeukana eta gero parada bat, eta horiekin edo talde horrekin, guk ere bai, eta horrela talde horrekin egin genuen Logala zeukan ekilibistaren kasua, Bernardo Atxagarena, eta hor ere izan zen beste salto bat egin genuen Ernesto izatearen garrantzia, Oskar Goelena. Talde horrekin, eta hor Jokin, Asier Armaza, eta horrelako Neritz, eta horrela horiek hor sartu ziren horrekin. Claro, montajea oso hor ere izan zen gauza bat, lehenko aldiz erderaz egin genbelako, eta kriston arrakasta eduki genuen. Hombre, Oskar Wilde, Oskar Wilde, inglesez beste en fin, oso testo gona da, jakina, baina, jende askok egin du. Baina guk egiten genuen euskeraz, eta, arrakasta geruka eta horrela, baina, beraz, kriston arrakasta egin genuen Bilbon, egon ginen 5 antzokitan, gaur ezin esko izango zen, egon ginen Astorian, Ekolizio Albian, Aialan, Arriaga, eta 5 izan ziren. Baina izan zen pasada bat, eta horre anekdota politak daude, takilan egon, eta esan Andra batzuk hor, vamos a ver Astoria, takilan egon nien ditzen Astoria. Eta besteak izan. Hori da gertatzen segun basta. Hor kriston arrakasta, lehenengo aldiz erderaz egiten genuela. Gero egin genuen marskarada, horraz eginen, more mota batekin nahiko txo gustatzen zegula, eta horrela, bakur bat, humore marsiano hori, ironiko, eta horrela gero beste gauza batzuk egin ditugu, ez dokiduretik. Izarretako bitakora, monologo kurioso bat Stanislav Lemen testuekin, monstruo sakratuak, ordeaz eginen Patxo eta biok marskararen hildoa hartuta, humore horrekin eta bikote bat egiten eta horrela. Nerudaren postaria, egin genuen Eskarmetarena eta Ikaro, Juan Carlos Pérezen musikarekin eta Ikaro ere Bilbonez egiten. Hor maskarada apur bat esegin egin zen, edo banandu egin ginen apur bat eta sortu zen tartean. Hor tartean egin edo kontenedore baten historiak, hemendik aurrera, hemen nahiko lan prestatu ditugu guk sortuak, beste batzuk, Dario Fo, Stanislav Lem, Eskarmeta, beste batzuena. Ja, tartean edo azten garenean, lanak, ez dakit, guztut denak direla gureak, denak direla gureak, ez? Guk sortutako lanak. Eta hor, egin genuen sonata segundo batean eta piku, Patxorena, ezin dut egia esan, Jokinena, Larriak Utsakorra eta Mendebaldekoa, Biona, eta orain bertan estrenatu duguna, eta